Otsailaren 2an Bardoak bertsolaritza txapelketa abian jarri zen beran eta martxoaren 24 arte iraungo du eta finala Lekunberrin izango da. Baina utzi diezaiogun Lorea Arburuari hobeto dena kontatzea. Arratsaldeon, Lorea. Kaixo, arratsaldeon. Zer modu zaude? Ba, ongi. Mentxe bai. Posten naiz. Nola hasi da aurtengo Bardoak txapelketa? Bueno, aurreko edizioetan bezala, bere martxa hartuta doa. Lehenengo fasean gaude, momentu hauetan, pasaden 2 asteburutan hainbat saio jokatu dira, lehenengoan 4 saio egin ziren, eta pasa berri dugun asteburuan 6, beraz ja 10 saio egin ditugu, ez? Eta orain, hortxe gabiltza. Lehenengo faserako falta dira oraindik 6 saio egitea, eta, 6 saioien ondotik etorriko daia bigarren fasea, talde gutxiagorekin, eta gero ja finalari begira jarriko gara, ez? Baina orain, hortxe gabiltza, asmenta hortan bezala, eta pixka bat erdoiak entzen. Bai gu, bai taldeak, eta pixka bat ja hilabeteetan, sukalde lana egin eta gero orain ari gara ikusten, hoixe, ez? Proiektua ja martxan, eta bizirik, eta hortan. Eta 4. edizioa dagoeneko. Bai, 4. edizioa da, 2012an egin genuen lehen aldiz, aurretik Nafarroako bertsolari txapelketa egiten genuen urtero, eta 2011 urtean erabaki zen, bertze zerbait ere egin behar genuela, genuelako errealitate bat, Nafarroan bertso eskolen sarea indartu nahi genuena, eta batez ere gazte helduen bertso eskola genituen, han eta hemen eskualde diferentetan, eta ulertzen genuen, edo ikusten genuen, ohiko eta banakako txapelketarekin, haiek sustatzeko eta haiek pixka bat mugitzeko zailtasuna genituela, ez? Eta gero, ohikoan ere txapelketan parte hartzen zuten bertsolarientzako urtero horrelako zerbaitan parte hartzeak desgastea suposatzen zuen, edo nekea, edo, normala da, azkenean. Beraz, erabaki genuen, zerbait berria egin behar genuela, eta 2012an sortu zen proiektu hau, lehenengo edizioak ongi funtzionatu zuen, hainbat gauza ikasi genituen ere, ze, klaro, lehenengoa izan da, gero moldaketa batzuk egin genituen, eta 2012tik, 14an egin genuen bigarrena, 16an hirugarrena, eta orain 4. edizioarekin gabiltza, molde oso antzekoetan, eta errealitatea ere oso antzekoa da, ez? Ditugun bertso eskola eta parte hartzaile kopuruak oso antzekoak dira, eta gutxi gora bera, Bardoetan dabilen bertsozale kopurua ere oso antzekoa da, eta hortxe, eta ikusten dugu, urte hauetan, Bardoek hainbat gauza ekarri dizkigutela, eta, baina, horrek ez du erran nahi, etengabe pentsatzen egon behar garenik, ea egokia den, ezen egokia, ze, azkenean urte gutxitan errealitateare aldatzen da, eta normalean bizirik dagoen kultur elkarte batek ere, aldaketak egin behar ditu, egokitzeko, eta proiektua, edo ilusioa, edo ez dakit, hori dena ere bizirik mantentzeko. Eta hasieratik erantzun ona izan du? Bai, erantzun ona izan du, guk batez ere proiektu hau sortu zen bertso eskolei begira, bertso eskolen dinamikak, ez dakit, aberasteko asmoz, bertso eskoletan zebilen jendea, ez dakit, ilusioarekin egon zedin, eta haien motivazioari begira egintzen batez ere. Hau da, barne mailako proiektu bat bezala irudikatu zen gehiago, ez? Eta asmoa zen ere, bertso eskolek nolabaiteko ahalmen hartu zezaten, antolatzaile lanak ere ikaszezaten, eta epailetza postuetan egon zitezen ere bai, edo gai egile lanak egin zezaten, ezakit pixka bat zen, arlo diferentetan bertso eskoletako jendea eztea, eta gero ilusio izatea, eta nolabait ere plaza txiki berri batzuk sortzea, haiek publiko aurrean lehen aldiz kantatu zezaten. Orduan, alde horretatik, bai erantzuna izan zen ona, eta de hecho, bertso eskoletan dagoen jende haunitzek, ja bere proiektutzat du Bardoak, eta itxoiten dabil, 2 urte pasa, eta pixka bat, hauen bitartez, proiektu honen bitartez delako aukera iaia bakarra publiko aurrean kantatzeko, eta herrian horrelako dinamika bat izateko. Eta publikoaren aldetik, bertsozalearen aldetik, noski ez da ohiko txapelketak, ez du ohiko txapelketaren adibidez erantzuna edo eragina,
baina badu bere funtzioa ere, eta igual zenbait herritara joateko aukera dugu barduen bitartez ohiko txapelketarekin ez den bezala, ez? Orduan, hor gune berriak sartzen edo barne biltzen ditugu proiektuan, eta uste dugu ere, agian zenbait jenderengana bertsoa hurbiltzeko modu errazagoa izan daitekela, ez? Hain bersozalea ez den batek, agian errazago ikusiko du bardoetako saio bat edo bere lehenengo esperientzia hortik izan daiteke, agian errazago. Claro, hau dena da, pixka guk ere urtez urte ikusi duguna, eta, bueno, alor diferenteak ukitzeko edo lantzeko aukera ematen digun proiektua da. Beraz, orokorrean bai, erantzuna ona izan da, eta, bueno, ikusi behar da, elkarteak duen errealitate honetan, zer egin nahi duen, honekin segitu nahi duen, aldaketak egin nahi dituen, edo, bueno, hori. Nungo bertso eskolak hartzen dute parte? Bueno, guk ez da Nafarroa guztiko eskualdea hemen biltzen, guk Nafarroa guztien ez ditugulako bertso eskolarik, ez? Baina, bueno, hola, pixkat ideia orokor bat egiteko, Iruña herrian 6 talde parte hartzaile daude, Iruña, Barainain, bueno, pixkate zonalde desberdinetakoak direnak, Baztan Bidaso aldean 3 daude, Bera Lesaka eta Baztan Balearreka hartzen duten bertze talde bat dagolako, Sakanan 2 talde daude, gero Pirineo aldeetan bertze 2 talde daude, bueno, bat dela Pirineoko bertso eskolaren inguruan sortua, eta bertze talde bat da Otxagabia inguruko, bueno, senideak dituztelako bertako familia batek sortua, ez? Eta gero Larraun aldean dago talde bat, Leitz aldean bertze bat, eta Lizarraldean bertze bat. Guztira 16 talde dira, eta pixka bat gehiengoa bai dago Nafarroa erdi eta iparraldean kokatua, ez? Baina hori da elkarteak duen errealitatea ere. Eta gero lehiaketak nun ospatzen dira? Bueno, gero taldeak, 16 talde hauek daude 5 multzotan banatuta, ligaxkak egiten dira lehenengo fasean. Orduan, 3ko multzotan daude banatuak, eta 5. multzoa 4 taldez osatuta dago. Orduan, lehenengo fase honetan egiten dituzte etxean saio bat, talde bakoitzak, eta gero kanpoan beste bat. Ligaxkako 3en artean lehiatzen dira, edo 4en artean, bai. Eta orduan, normalean saioak egiten dira taldearen herrian edo bailaran, edo da tokiko bertso eskolaren eskualdean bezala. Orduan, bueno, gehientsuenak daude, hemen Iruña herrian badire batzuk, Pirineo aldean, Lizarran, Beran, Lesakan, bueno, hor daude saioak kokatuak, bai? Ze talde antolatzaileak dira saio hauek antolatzeko ardura dutenak, eta erabakitzen dutenak, elkarte honetan egingo dugu saioa edo taberna honetan, eta beste taldeekin adostuta, bai? Orduan lehenengo fasean egiten du talde bakoitzak 2 saio, bat etxean eta bat kanpoan, eta gero sailkapen baten bitartez, 2. faserako saioak erabakitzen dira, bai? Segun eta zein talde pasa den, horren arabera, berriro ere planteatzen dira saio berriak eta eskualde desberdinetan. Eta hasi zenetik parte hartzaile kopurua aldatu egin alda? Ez da aldatu, hau da, lehenengo edizioan 2012an 17 taldek parte hartu zuten, eta 2, 3 eta 4. edizio hauetan 16 talde izan dira. Bai egon direla mugimenduak, bai? Badago jende berri bat duela 4 urte zegoena, eta beste jende bat zegoena eta orain ez dagoena, edo, bueno, edo inkluso taldeak ere desberdinak dira, baina antzekoa da. Aldaketak daude pertsonen artean, baina antzekoa da, bai. Eta parte hartzaile kopurua orokorra ere da antzekoa. 100 gora, gutxi gora bera. Ze, klaro, kontua da, taldeak ez direla bakarrik bertsolari ez osatzen. Gutxienez 3 bertsolari behar dira, baina gehiago antolatzaile figura duen bat dago, pixka bat, bueno, hori da guk gutxienez eskatzen duguna, gai egiletzare egin behar da, beraz, komeni da norbait gai egile, bueno, hortxe figura bezala sartzea, gero egon daitezke musikariak, egon daitezke sukaldariak, ze, bueno, saioa honitz otordu batekin batera doaz, ez? Orduan, bueno, hor, zenbat eta jende gehiago, pixka bat, hobe, edo, bueno, iten duena da, taldea berastu, ez? Eta gero, epaimaiak nork osatzen ditu? Epailetza sistema diferentea da ohiko txapelketarekin alderatzen badugu ere. Saio bakoitzean, beste ligaxka bateko 2 taldekide doaz, hori, bueno, dago modu batean antolatua,
Eta gero publikoari ere ematen zaio epaitzeko aukera. Orduan, publikoaren artean 5 pertsona hautatzen dira, anonimoa da fitxa, bai? Eta, ardura hori duenak, ez du nota bat jartzen, baizik eta lanez lan erabakitzen du zer gustatu zaio zein talde edo ze bertsolari gustatu zaio gehien, eta horren arabera puntuak jartzen ditu, ez? Eta gero bi epaile eta publikoaren artean osatzen da epailetza edo horrela funtzionatzen du. Bertsolari berriak ikusteko oso aukera ona da, baina ere ez hain berriak direnak ere gerturatzen dira, ez? Bai, claro, idea da talde bakoitza osatzea ohikoan bertsotan dabilen bertsolari eta bertsolari hasi berriekin edo gazteak eta ez direnak hain gazteak edo pixka bat horrelako elkarketa bat ematea. Elkarketa ahalik eta naturalena posible baldin bada, baina pixka bat esperientzia konpartitu bat sortzea ere, ez? Eta aurten saiatu gara, nolabaitera adibidez zentzu horretan, tokiko gazten bertso eskoletako kideak pixka bat gehiago gerturatzen proiektura. Ze hau hasiera batean bai planteatu zen helduen bertso eskolei begira, ez? Baina ulertzen dugu, claro, helduak zenbait eskualdetan baditugu helduen bertso eskolak, gaztetxoenak, adin guztitakoak. Orduan, ez da sobera logikoa ere proiektu bat egitea bakarrik adin franja bateko jendearendako. Orduan, pixka bat saiatu gara, taldeei jakinarazten edo erraten, posible baldin bazuten gazteak ere sartzea, eta zenbait kasutan hori gertatu da, ez? Hasierako agurrean, edo antolaketan, edo ez bakarrik kantatzen. Esperientzia hori importantea da, baina nik uste dut dena ere hartu behar dela kontutan. Eta, zenbait bertso eskolek aukera izan dute, eta hori ere egin dute, ez? Orduan, adin diferentetako, esperientzia diferentetako jendea dago sartua. Ia 2 hilabete irauten du txapelketa. Bai. Lan handia da dena hau prestatzea? Da lan, kolektibo bat, bai? Da lan handia, nolabait ere kudeatu behar delako jende haunitzen lana. Guk elkarte bezala, plataforma gisa funtzionatzen dugu, plataforma eta sustengu gisa, baina egia da talde bakoitzak ardura hauniz dituela, etxeko talde antolatu behar du, epaitzera joan behar da, gaiak egin behar dituzte, gauza gehiago, bai? Orduan, haiek, nolabait ere guk haiek bideratzen ditugu, haiek laguntzen diegu eta zenbait soporte ematen dizkiegu eta koordinazio lanetan aritzen gara, baina, bakoitzak egin behar du bere aletxoa eta bere partea, ez dela gutxi, bai? Orduan, ohiko txapelketan, elkarteko kideak gara, lan guztiak hasi eta bukatzen ditugunak, ez, iaia, eta hori errazagoa da agian kudeatzeko eta koordinatzeko. Kasu honetan, txapelketak 2 hilabete irauten ditu, eta 2 hilabete horietan, errealitate bat bihurtzen denean errazagoa da agian, ez? Baina 2 hilabete horien aurretik, txapelketa prestatzen gabiltzaia gutxienez, udazkenetik. Eta orduan, koordinazio hori 16 talderekin, batzutan ez da hain erraza izaten. Baina azkenean ere aberasgarria da, eta ikusten duzu kontaktu berriak egiten dituzula, eta hortxe, bai. Eta azkenean guztiek hor daude, bertsolaritza gustoko dutelako eta hori polita da, ez? Guztiak... Bai, noski, eta hori komentatu dudana, aukera dugu harreman berriak egiteko, eta aukera dugu, zakit, guk ere ikasten dugu, eta da nik uste denentzako esperientzia bat, eta bai, ongi da. Beran hasi zela esan dugu, eta nola garatuko da Lekunberrira llegatu arte? Beran hasi zen, lehenengo fasean guztira 16 saio antolatuko dira, otsailaren 2tik, otsailaren 18 bitarte dauden 3 asteburutan zehar kokatuko dira 16 saio horiek, ez? Beraz, asteburuan, lehenengo fasearekin bukatuko dugu asteburu honetan, 3 saio izango dira ostiralean, eta beste 3 larun batean adibidez, ez? Orduan lehenengo fasea bukatuko da, gero astebeteko edo asteburu bateko utxunea egongo da, pixka bat fasez pasatu diren talde hauek berriro ere etxean
talde bat, saio bat lotu behar dutelako, prestatu behar dutelako, eta bar, orduan behar izaten dugu hor margen txiki bat. Eta gero ja, martxoaren 2tik 11 bitarte, 2 asteburutan 6 saio jokatuko dira. Joan etorriko saioak izango dira, 6 talde daude, binakako multzotan. Orduan 6 saio jokatuko dira 2 asteburutan, eta multzo bakoitzetik talde bana pasako daia, kasu honetan martxoaren 24an Lekunberrin egingo dugun final horretara, ez? Eta, hori da kronograma, eta gero Lekunberrin toki alai sagardotegian elkartuko gara, egingo du arratsaldeko saio bat, 3 talderekin, eta, ideia da, bertsoa bai, eta jaia ere bai, eta, gure betiko molde horretan ibiltzea, eta gero, afari bat egongo da ere, herrian poteo bat, pixka bat, egun osoko jai bat bezala planteatzen dugu. Eta hasiera eta amaiera beti leku berberetan egiten da, dira? Txapelketa barruan diozu? Ez, hori aldatzen doa, klaro. Finalaren tokia beti aldatzen dugu, ohiko txapelketan, batzutan gertatzen da, eta hasiera ere bai, dago erabat taldeen esku, bai? Taldeek antolatzen dituzte saioak, orduan, talderen batek jartzen du normalean txapelketa hasten den ostiral horretan saioa, eta hori da txapelketaren hasiera gunea, ez? Baina, beti aldakorra da, antzekoa, baina aldakorra. Eta gero parte hartzaileen, ze esaten dute, ze iruditzen zaie txapelketa, hori publikoki bere bertsolaritza erakustea? Parte hartzaileen artean ere, esperientzia eta ibilbide desberdineko jendea honiz dago. Orduan, pentsatzen ni ez daiz bertsolaria. Pentsatzen dut, bakoitzak bizipen, sentsazio eta iritzi diferenteak izango dituela proiektuaren inguruan. Inoiz kantatzen ez duenako lehenengo aldiz pauso ematen duena publiko aurrean kantatzeko, espero dut, pentsatzen dut, valorazio positiboa egingo duela, guk kontaktua dugu bertsolarikin, eta, hitz egiten dugu kontudanik haien ez dudala, haien izenean ere gehiegi erran. Oso pertsonala delako, baina pentsatzen dut haunitzen dako, proiektu interesgarria eta nahi duten proiektu bat dela, ez? Azkenean urtean zehar oso plaza gutxi daude, edo ez hain erraza, ez? Gutxi bertxotan egiten duen baten dako, publiko aurrean kantatzea. Beraz, hau bada plataforma egoki bat haien dako. Gazten kasuan berdin. Gaztetxoak bertso eskolan daude, 14, 15, 16 urte dituztenean, badute eskolarteko bertsoari txapelketa deitzen duguna, baina, da, azkenean urtean behin edo bitan kantatzea, ez? Eta iristen direnean, 16, 17, 18 urtetara, plataforma hau edukitzea ere, pentsatzen dut haientzat, onuragarri izango dela edo, aberasgarria eta pixka bat lotxak kentzeko eta beldurrak kentzeko plataforma egokia izan daitekela. Zeren azken finean ere, hainbat lan taldean egin behar dire. Eta taldeak du garrantzia, eta ez da norbera baizik, eta norbera taldean, ez? Pixkat errazagoa izaten da bekoan, ez? Eta ja gero, ibilbide luzeago da duten bertsolarientzat, plaza gehiago dira, noski, baina hor, pentsatut iritzi ezberdinetako jendea egongo dela ere. Batzuk aprobetxatzen dut ere pixkat deskanso hartzeko, edo, denetarik dago, bai. Eta gero lehen aipatutakoa, zuk aipatu duzu, ere ikusentzuleentzat bertsolaritzara gerturatzen ari diren jendearentzat ere oso esperientzia ona, ez? Bai, klaro, hor eskaintzen dugu bertsoaz gozatzeko bertze molde bat, bai. Molde hori dago gehiago umoreari lotuta, giro disten, pixka bat, hurbileko giro batean egiten da, lehen komentatu dudana, orduan bertsoaz gehiegi ez dakien batentzat edo ohikoan entzuten edo ikusten ez duen norbaiten dako, euskaldun berria den norbaiten dako agian izan daiteke proiektu interesgarri bat, pixkat lehen hurbilketa hori egiteko, ez? Eta hori bai ikusi izan dugu aurreko ediziotan eta saioetan, nola jende berri bat edo ohikoan ibiltzen zen jende bat etortzen dela, ez? Eta, pentsatzen dut ere, badela aukera honen bitartez, hori jende horrengana iristeko, ez? Eta bertsozaletasun handia aldago Nafarroan? Bada,
noski egin daiteke lan gehiago eta oraindik uste dut falta zaigula lan handi bat egitea arlo komunikatiboan eta pixka bat bertsogintzaren inguruan eta bertsolaritzaren inguruan oro har badaudela ezakite imaginario edo ideia batzuk ezinak guztiz egokiak edo egiazkoak, ez? Eta pixka bat horrekin apurtzea tokatzen zaigula oraindik ere, eta tokatzen zaigula komunitatez euskaldunean sozializazio handi bat egitea, adibidez. Baina egia da bertsolaritzaz dakien edo bertsoa hurbil eta izan duen gero eta jende gehiago badagoela. Horre, badaukagu guk proiektu bat elkarte barruan, garrantzitsua dena transmisio lan hori egiteko, ez? Guk bai udalman komunitate eta kasu honetan gaur egun ere hezkuntza departamentuaren bitartez proiektu bat garatzen dugu eskola orduetan, ereduko ikastetxetan, ez? Orduan, gaztetxoek ja 11-12 urte dutenean jasotzen dute bertsogintzako tailer bat edo bi edo segun eta nolako inbertsioa egiten den eskualdean, ez? Orduan ja gazteak direnean ja badute lehen kontakto bat bertsogintzarekin eta transmisio ahozkotasunaren transmisio honekin. Orduan gero errazagoa da hortik abiatuta gazten bertso eskolak sortzea edo bertso eskoletara joan nahi ez badute ere ja badute esperientzia hori eta badakite. Orduan helduar ora iristen direnean, nolabaiteko lanketa bat egina dago, ez? Eta hori oso importantea da, klabea da guretzat, gero txapelketetan edo ohiko saioetan edo sariketetan jendea ibili dadin eta disfrutatu dezan honekin. Hau da, transmisio hori gabe gero oso zaila da jendea hurbiltzea, ez? Eta hori alde batetik, eta gero ja arlo komunikatiboan ere lanketa handi bat egin da, eta egin behar da, baina bai, bertsozaletasuna guk ikusten dugu badagoela, eta agian ezagutza gero eta handiagoa dela, ez? Eta horrek gero ahalbidetzen du bertsozaletasuna egotea. Eta horrelako egitasmoak laguntzen dute ere. Bai, laguntzen dute egitasmo desberdinak izatea, ez? Eta eskaintzea aldiro, bai, ez bakarrik perfil batentzako egitasmoak, baizik eta urtean zer gauza desberdinak egitea, eta lanean jardutea, eta kolektibo diferentekin ere lan egitea oso importantea da, eta, pixka bat dena, ez? Egitaragoa aurkeztu duzu, baina norbaitek etxean gero kontsultatu nahi baldin badu, non ikus dezake? Webgune bat daukagu, bertsozale.eus webgunean bardoen esteka dago, bai, eta bertan dena agertzen da, saioak non dauden, parte hartzaileak nortzuk diren, sarrerak nola eskuratu daitezken non dauden, bai, eta argazki galeria bat dago, albisteak, pixka bat webgune osoa da, eta inkluso ja behin asteburuak pasatzen direnean, asteburuko zenbait bertsoaldi ere entzuteko eta ikusteko aukera dago bertatik. Beraz, bertsozale.eusen dena dago. Primeran, Lorea. Bai. Asteburu hau nola joaten den? Ederki, ikusiko dugu. Espero dut ongi, espero dut lehenengo fasea ongi bukatzea eta ja bigarren fasera begira jartzea. Horrela espero dugu. Ederki. Hurrengora arte. Bai.